Kaixo eta ongitorri guztioi datutatik tiraka saioaren atal berri batera azken asteotako etenaren ostean bueltan gatoz, zenbakiak ardatz dituen goienako saioarekin, zenbakiak bai, baina baita herritarren iritziak, herritarren bizipenak eta gaiaren bueltako adituen azalpenak ere. Eta gaurko honetan, familiak izango ditugu aztergai. Euskadiko familia eta familia etxeetako azken inkestaren arabera, 2023koa den inkestaren arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan 101.000 baino gehiago dira guraso bakarreko familiak, azken neurketa baino 17.000 gehiago. Zeure etxean kasu, zenbat jente bizi zarete? Gu gure etxean bizi gare 3, gizonatani eta seme gaztiena. Gare 4 eta batek etxetik urten dau, 27 urte dauko, eta urten dau, baina neskiak daukolako etxia. 4 pertsona. Zeintzuk? Ni nire arreba eta nire gurasuak. Ni bakarrik, bat. Bat, ni bakarrik, ni bat. Gu 4 gara. Zeintzuk? Ama aita, anaia eta laurok. Nire senarra, ni eta batzuetan nire semea. Bost pertsona. Zeintzuk? Ni, nire anaia, nire aizpa txikia eta nire gurasoak. 4. Aita ama eta nire y mis hijas. Etxietan, zeintzuk uste duzu dira familia unitate ohikoenak, hau da pertsona bakarreko etxiak, guraso bakarreko familiak, seme-alaba bariko bikotedun etxiak. Nik uste dut jente asko bizi dela bakarrik. Bai, jente nausixa eta bakarrik bizi dienak alargunak edo lan. Edo bestelan parejak ume barik. Nik uste dut, nik bizi deten errealitatea izan darako eta gurasoak eta bere seme-alabekin. Gaur egungo egoerak ez du emantzipatzeko ematen, eta emantzipatzen direnak gero etxera itzultzen dira beti janaria hartzeko edo laguntza lortzeko. Pareja bat eta bi ume. Ikusi dudana hori seme-alabak gurasoekin. Nire ingurunean hori da normalena. Nik uste dut ohikoenak bikoteak eta bakarrik bizi direnak direla. Gurasoak adibidez, eta ezkontzen dienak. Nik uste dut ohikoena 4 pertsonako etxeak direla, batez ere gurasoak umeekin edo gurasoak emantzipatzerik ez duten seme-alaba gazteekin. Familiak beraz, gaur hizpide izango ditugunak eta horretarako esan bezala, Eusko Jaurlaritzaren ongizate, gazteria eta erronka demografikoko sailak 4 urtean behin egiten duen Euskal Familien eta Familia Etxen inkesta hartuko dugu oinarri. 2023koa da azken inkesta eta inkesta hori egiteko Euskal Autonomia Erkidegoko 11 eskualdetako 3.000 etxe bizitza hartu dituzte lagin moduan eta eskualde horien artean dago gurea Debagoiena. Eta behin azaldu beharreko guztiak azalduta ikusi dezagun Euskal Autonomia Erkidegoko etxe bizitzetan zelako familiak bizi diren. Hala gutxigatik bada ere, lehen aldiz pertsona bakarreko familia etxeak dira nagusi azken inkestaren arabera, 290.000 pasatxo guztira. Seme-alabak dituzten bikotez osatutako familiak, hau da, seme-alabak dituzten familia nuklearrak bestalde, 289.000 inguru dira. Etxean seme-alabarik ez duten bikoteak datuz gero, 203.000 etxe bizitzatan bizi dira horiek, eta ondoren, guraso bakarreko familiak etorriko lirateke, 101.000 familia ingururekin. Horiek familia etxeak lirateke batzuetan pertsona bat bakarrik bizi da beste batzuetan, senideekin beste batzuetan, senideak ez diren beste pertsona batzuekin, baina biztanleak eurak orokorrean nola bizi dira? Kasu honetan, sailkapena aldatu egingo litzateke. Erkidegoko biztanleen ia erdia seme-alabak dituzten familia nuklearretan bizi da. 19 bere bikotekidearekin baina seme-alabarik gabe. Biztanleen 13 bakarrik bizi da eta 11 guraso bakarreko familietan. Bilakaera ere ikusten duzue 2019tik 2023 bitartean, bakarrik guraso bakarreko familietan edo senideak ez direnekin bizi direnen 100 handiagoa izan da eta gainerako kasuetan txikiagoa. Eta bilakaera ari garela zentratu gaitezen berriz ere familia etxeetan. Kasu horretan ere argazki bera topatuko dugulako. 100etan gora egiten dute pertsona bakarra bizi den familia etxeek, guraso bakarreko familiek eta senideak ez diren pertsonak elkarrekin bizi diren etxeek. Beste familia mota guztien kasuan bera egiten du hauen 100koak. Azken datuen arabera,
familia unitate ohikoenak etxietan bizi denak die pertsona bakarrekoak. Bai, ni pesetan dut hori jente nausixa eta bakarri bizi dienak, asko da, hausela. Ba, nik ez nuan pentsatzen, baina bai, harritxu india. Pentsatzen nuen jende gehiago biziko zela konpainian. Azkenean hori gertatzen da. Jendea ez da eskontzen, ez da pareja topatzen eta bakarrik bizitzen da asko. Ni adibidez hori egiten dut, ni bakarrik bizitzen naiz. Bueno, datuak esaten dagoen bezala, pertsona bakarreko etxiak die gehien errepikatzen dien unitate familiarreko etxiak, eta bueno, hori tendentzia bat ematen daudela, ez? Bai, hori dirudi bai. Ba, ez dakit, ez dator bat nire inguruan ikusten dudanarekin. Egongo da bakarrik bizi den jendea, baina normalean bikoteekin egiten dut topo. Ez naiz gehiegi fijatzen horretan. Ez dakit, izin bat. Bai, harritzen hau, ulertzen dudanagatik pertsona nagusia izango da. Euskal familien eta familia etxeen azken inkestak bestelako datu batzuk edo bestelako titular batzuk ere utzi dizkigu 2019arekin alderatuta. Erkidegoko biztanle kopurua antzerakoa den arren 25.000 familia gehiago daude. Pertsona bakarreko 27.000 familia etxe gehiago dago, eta guraso bakarreko familien kopuru ere handiagoa da. Mota horretako 17.000 familia gehiagorekin 4 urteko denbora horretan. Jaurlaritzaren datuen arabera gainera, 60.000 dira erregistratutako familia ugariak. Mota batekoak zein bestekoak izan, jarri dezagun orain fokua Euskal Autonomia Erkidegoko familia etxeen bestelako ezaugarri batzuetan. Familia etxe bakoitzaren bataz besteko tamaina 2,35 pertsonakoa da, eta ikusten duzuen bezala, urteekin behera egin du. Emakumeak buru diren familia etxeak aldiz, erdia baino zerbait gehiago dira, eta hori egonkor xamar mantendu da urteekin. Gora egin dutenak, atzerritarrak buru dituzten familia etxeak dira. 2015an 7,5 ziren, gaur egun 12,4. 60 urtetik gorako pertsonak buru dituzten familia etxeak 36 igo dira urteekin. Eta kontrara, 16 urtetik berako pertsonaren bat bizi diren etxeen kopurua 19,6 jaitsi da. Hau da, 5 familia etxetatik baten bizi da bakarrik 16 urtetik berako pertsonaren bat. Argi dago beraz, Euskal Autonomia Erkidegoko familietan aldaketak egon direla urteekin. Eta horien atzean dagoen errealitatearen irakurketa egingo digu segidan, gure gaurko adituak Eusko Jaurlaritzako, Gazteria eta Erronka Demografikoko sailburu ordea da bera, Xabier Legarreta. Familia ereduak gaur egun aldatzen ari dira, gero eta famili txikiagoak gara, pertsona bakarreko etxe gehiago daude gaur egun, eta guraso bakarreko familizek gero eta gehiago dira, eta hori errealitate bata. Horrek erakusten dau, familiak gaur egun ez dela eredu bakar bat, bizitzako etapek asko baldintzatuten dute. Adibidez, gaztetan, etxe bizitza eta lana dira giltza, gero zaintzak eta denporaren kudeak eta sartzen da, eta momentu batean, dankara zainduak, eta hori kontemplantzen dau inkesta hori, ez. Inkestek ziklo oso hori islatzen dute, eta horren aurrean administrazioa errealitate hori erantzun behar dio. Nik uste dut, alde batetik, familien bilakaerak erakin zuzena duela gizarte osuen, ez. Lehen erronka handize, erronka demografikue da, gazte askok gaur egun ez dute lortzen nahi zuten unien emantzipatzea, eta horrek atxeratzen ditu bizitza proiektu guztia, ez? Horren ondorioak ditu alde batetik lan merkatuan, ongizate sisteman eta baita ere zaintzen antolaketan, ez? Eta gero bestetik zaintzen ardura familie barruan pilatzen da eta gehienetan argi dau emakumeen gain, ez? Eta hor dago, beste alde batetik, genero arrakala, ez? Erronka ez da famili bakoitzarena bakarrik, nik uste dut erronka gizarte osoarena da, eta horreitzik, komunitatearen ikuspegia, kasu honetan, funtsezkoa da. Aipatu dugun moduan, 101.000 baino zertxobait gehiago dira Euskal Autonomia Erkidegoan dauden guraso bakarreko familiak, guraso bakarrekoak, izan ezkontidearen gandik banandu ostean seme-alabeen zaintza osoa euren kargu hartu dutelako, edo izan ezkontiderik ez dutelako.
Eta nolakoa da guraso bakarreko familia bateko buru izatea? Egoera horretan dauden bi oinatiarrekin izan da Izar Ruiz de Austri gure lankidea, Izaskun Urtegarekin eta Maider Biainekin. Kaixo, Izaskun Urteaga, Maider Biain, eskerrik asko etortzeagatik, lehenengo eta behin. Familia eta unitate familiarrak osatzeko 11 modu daz gaur egun, eta horreitako bat da guraso bakarra izatea. Zer da ama bakarra izatea? Nik esango neke guraso bakarra izatera dela gauza asko, ez da. Azkenian alde batetik jatorrizko baldin bazara, zuk auto bat emunbozu zeure gurase belako, zuk emoten duzu pausu hori eta auto batetik, zara, ukaten duzu, seme alaba bat, eta zara guraso bat, baina zeu bakarrik, ez da. Orduan, baina esalik bai guraso bakarra bizitzaren egoerak eruan dutzulako hortara, ez da. Esalekela largun gelditu zaiela, edo banandu izaielako, edo adopzioan hartu duzulako. Adopzioa bezango zen auto bat izango. Baina hori, bi era izango zian. Baina guraso bakarra izatea azkenean da pertsona batek ume bat dakola, ez? Osea, zaila gurasoa bakarra. Eta zuen ibilbidea zelako izan da, zelan heldu zarie ama bakar izate horretara? Ni adibidez, beti gura izan dut ama izatea, oso garbi neukan ama izatea gura nebela. Ez nek izan bakarrik eukun neben, edo bikotien eukun neben. Odan, bizitzak eruan nago egoera batera, nune bakin neben, bakarrik eukuko dut, ze bikotia ez neuka momentu horretan, eta, esan neben bai azta, bakarrik eukitera noia. Eta hori zen zen, baina betik eukido garbi ama izatea gura nebela. Eta garbi neukan ez nek izile izango zen, bikotian edo ez. Neria be antzerako gauza bada, azkenian nire hau nintzen edade batera, 40 urte neukan, eta esaten duzu, ez dakot bikoterik, ama gurot izatea, beti gura izan dut, egisa da, hori nire umiak asko guztau izan xatela, baina gehiago, zure bizi moduan, zoiaz bikote baten, bila, baina jaitxe zainean momentu hortara, esaten duzu, edo init saiaketa naiz, edo beha ez dakot aukera gehiago, ez? Eta orduan, nik hori neben zen, Maider, bentsat saiatu, eta urteten botzu dana, ondo, eta ez badut urteten bentsat saiatu zara, ez geldiketako duda horrekin, ez? Kasu asko da, ez da? Eta nik uste dute, nahiz eta kasu asko egon askotan, ikusezina dan realidade bat izan dana oin arte. Ez dakit zuek zelan ikusten dozuen, zuen inguruan ikusten dan guraso bakarri izate hori, administraziotik zelan dauen onartuta edo ez. Nik uste dut lehen guraso bakarra, lehen solterak esatezala, ez da, madre soltera deitzen zan, zan gauza bat ez egona oso ondo ikusikia esango, ez da? Hola, zan, zatek azkenian realidade bat... Ez onartua, ez, gizartian, eta igual kasuak egon ez izatea hain... Ez egon hain onartua hori da. Eta orduan, gauza bada, largun izatera... Hori onartua igual, ez? Eta orduan administratiboki be, gauza batzut ja definitu dauz, eta orduan administratibo barruan sarte zaien momentutik diru laguntzak eta gauza denak bideratuta dakuzu. Hitz egin dugu ama bakarra izate horretan badazela aldaera desberdinak, ez? Alde batetik izan leike jatorrizkoak edo hasieratik lan gure zabielako, edo beste batzuk egoeren arabera gertatu dienak zuek. Sentitu zari, izan dituzue trabak zuen egunerokotasunean aldaera horretakoak izateagatik? Traba baino gehiago ni sentidotena da, hori ez, desberdin izatea, ez? Bai, hori bai. Desberdin izatea, zabizenian berbait emazure alabiatik edo, ez? Izatea, eta zure, ez, bikotia? O zure, ez? Galdera hori asko entzuten da? Nunda baita, nunda bestia? Bai. Eta zein da erantzun egokia? Eta umieri begaleketan duzte, zeatik ez dakotzu baita. Eta hori zelan lantzen da, ez? Etxian, ze... Etxian, berbain, ja. Berbaiten duzu umiakin, txikitzatin nibentzat, garbi. Nola izan den prozesua, zergatik erabaki hori hartu zeben, eta maitasunen munda. Eta ziratik hori ez, esaten familia eredu desberdinak dauzela, azkenian dana dala zilegi, gure familia, beste familia batzun berdina gara, zilegetasun berdina daku, eta orduan hori umeak eta gu zela naturalki egiten duzun ziratik, ze umeak dia gure seme-alabak ez, ziratik hori lehenengo gauziak konparatzen duzu zure inguruko beste familiekin, eta orduan zu desberdin sentiteza. Orduan, zu desberdin sentileko
zuk hori ondo esplikau izatzu zure umeari eta zeure buruari bai, ez. Igual batzutan umiek baino lehenau gu gari ez dugunak onartzen errealitate hori, ez? Askotan betzago geiki, abertzi izango ziren nire umiei, zer ez dakiz igual umiak erreza ulertzen dabiela beste familia batzuk baino. Bai, zekurak errealitate hori ezagutu dago etxian. Ez duzuna ezagutu, ez duzu besta faltan botaten. Oin, imaginari hori bai dako, nire alabiak bintzet galdera desberdinak inozt. Hortiak iten jandan enean, galderak aldaketan joan dira. Eta egon dira galdera desberdin asko, eta galdera guztiri barantzun egiten duztezu. Zuk bai planteoko zen itxun hasieran galderak, ez? Osa, zu aurdun galderatzen zaren momentu horretan zango zuta nire umiai zetoreko jako etorkizunean, ez? Bai, eta nik uste gainera, prozesu hortan zauzenean, pentsatzen aurrera fango zaien edo ez, bai dela estopo bat hori, zeure buruak esatera. Benetan, ume bat ekarrikot ez dagoen eukiko, bigarren bikote, bigarren pertsona hori, ez da, orduan ume horrentzako bezailtasun bat esango da. Eta orduan zuk garbi eukibizu hori benetan aurren bizatzen gauza bat dala. Ondo esplikauta, azkenean danok ulerketan du, eta orduan gizartean geruta gehiago gaienez. Urtiak aurrera pasauala ikusi dozu aldaketarik? Bai zuen inguruan, bai, nik uste dut nahiko eredu argisa dela ez, aurten onartu dan lege berri hau. Badaukotzu leku bat, oin administrazioki munduan, ez da? Izaera balortu dugu, ez da? Oin bagara. Hori izan da hito bat oso importantia, azkenean aurten lortu da dekretu bat aurrera eramatera ez, hiru autonomia honetan. Eta oin arte limbo baten, administratibamente limbo baten gauzen, eta oin definizio bat daku, guraso bakarrak zeintzu gaien, ez da? Eta orduan horrekin ukiku zertifikau digital bat, digital esango, ez da esango familia anitzak eta koimugan txartela, esango da digitala, baina orduan, eta hor lehen komentaduna, jatorrizkoak edo ez jatorrizkoak ez da, egongo gara, eta horrekin, hori izango da, gure seme alabak 21 urte dakoinera arte, eukial izango zertifika hori. Eta orduan, horrekin inaliz. Guretzako garrantzitsuena da, ja bentsat existitu iten gaiela, hori da, horreti da hito bat oso importantzia. Egisa da, diluraguntza batzuk badauzela, ez da, 0-tik 4 urtera adibidez, da 200 euro, baina hori da familia danondako, ez guraso bakarra danondako. Eta gero, 4 urtetik zazpira, familia anitzak eukaen beste 100 euro. Eta oin guraso bakarrak izateatik hor sartu duzkue, 4tik zazpira. Hori da irabazi-duna ekonomikoki. Eta gero dauz beste hobari batzuk, bai egiten dozunean igual renta etorpena eta hor, bebaitaz, kondizio batzuk, baldintza batzuk bete biozu da, gano dakigu, baina baldin bazauz murriztua, 123 baino gehiago murriztua, zuri emoten dut, hobari hori da, guraso bakarrendako da 130 gehiago. Eta zer esango zain dela egunerokotasunetik zailena? Niredako aldaketak egon dira. Kontziliazioan, hasiera baten, txikina danean, nik dakotena da nire gurasoak hautzen, lan egiten, lagunketan, eta egisa zen erabaki nebenean bebaita pauso dumutia eurekin hitz egin neben. Eta orduan, hau danon arteko familia pila lagunketan dago. Familia danondako da hori, kontziliazioa saia, eta guretzako gehiago. Azkenean, izaskunek izan dagoena, hor gurasuak niri bebai, gure kasuistik esaten da, familiak lagunketan dut. Ondin guratuta zazela. Bai, baina egisa da bebai, kasuistik esaten dela, edadian aurrera ikarri buzu mia, gurasu bakarra izan bazara, zaitxajuna mandriak be, nausixak esaten diala. Eta orduan, eta gero dakuzula bakarrik alde bateko hori, ez dakuzu bi aldiak, betik guraso bakar moduan, beti dakuzu bakarrik alde bat, ez? Hanka baten moduan bakarrik. Baina dausenak atope oten gara, eta gero dakuna da bentajia esango, uste dut ditaz, guzela, auto hori inun, ez da, orduan, postasun horrek, emoten dutzun inar horrek, bai gure familiari, bai geuri, eta orduan, egiten jarra ondixakin hartzen duzu, eta familiak beha oso notizia on baten moduan hartzen dago, eta orduan danoke bolkauta goten gara, ez, umiaken. Egin duzun onena, esaten duztain ere. Egin duzun onena. Zezango zotza zuen ontxe, ama aita izan gure dauen bati, ez? Ama bakar gure dauen izan bati, aita bakar gure dauen izan bati, zer esango zuen?
Nik animauko notan, baina hola duda bari gainera. Animaiteko. Animaiteko. Bere zailtasunak egoten dira, sakrifikauen bizera gauza batzutan, baina muten dutuna bastante gehiago da. Baina eukiteko, hori, sare hori, ez da? Saria bia da. Saria bia da. Azkenean, guraso izatea ez da egesa. Edo zin kasutan, ikusten. Duda barik. Gure, batzutan bai zentuzeke bakarra de bat. Hori begisa da. Bai, sentitzen da momentu geik. Baina, aurre bizatzu. Baina, jazta, bueltia mutexako eta aurrera. Beti aurrera. Aurrera enbiozu, bai, barik. Eskerrik asko neskak. Esker zuen benetan. Eskerrik asko. Bada urte astearekin batera jarri da indarrean, Maide Errebiainek eta Izaskun Urteagak aipatu berri diguten guraso bakarreko familien dekretu berria. Hala, Jaurlaritzaren dekretu horren arabera, guraso bakarreko familiendako kontziliaziorako laguntzak, bi gurasoko familiendako laguntzak baino 30% handiagoak izango dira. Eta era berean, haur bakoitzeko 200 euroko hileroko laguntza jasotzeaz gain, 7 urte bete arte beste 100 euroko laguntza bat ere jasoko dute. Guraso bakarreko familiak dira, ganera, inkesten arabera, gaur egun zailtasun handienak dituztenak eta pertsona bakar batek azken baten denak kudeatu behar dauena, ez? Bai lana, bai zaintza, bai noperan etxea, eta honek familizek askotan transmitidu dozkuie, zelan askotan bakarrik sentitu direla, ez? Jaurlaritzak martxan jarri dau dekreto bat, eta dekretu honek, azken baten, errealitate hori aitortzen dau, eta lehen aldiz, aldugu esan, Euskadin familia mota hau legez aitortzen dela, eta uste dut aurrera pauso importantea dela, ez? Eta helburue argi da, ez? Bizitza erraztie, oneri pertsonei, administrazioan eta ate gehiago irekitzie, eta mezu argibet bidaltzie honei familieiz. Ez dauz bakarrik eta komunitatearen parte dira eta nik uste dut honegaz dekretuagaz, aitortza hori bete indala. Itzul gaitezen berriz ere kalera, zentzuk dira familien arazo edo kezka iturri nagusiak? Zein da zure etxean gehien kezkatzen zaitxuen arazua? Nik kezkatzen hauena da euren lehenengo etxe bizitza sartziak ze kondiziotan. Ze gero gaur egungo soldatak japetzetan eurenak oso handixa dienik eta eurak bakarrik sartzeko etxe bizitza baten oso zaila dela ikusten dut. Nik uste dut osasun arazoa dela gehien kezkatzen duan lehengo, baina etxe bizitan asuntu ere dago bastante gaizki. Eta horrek etorkizun baten nik uste dut horrek bildurra ematen dira. Niri ez digutela erretiroa ordainduko, gauzak doazen moduan, gazteek ez badute lanik lortzen eta etxean badaude, ekonomikoki gurasoen menpe daude. Zeran da, azkenean prestama hartzen duzu eta lanak bat duzu lan hon bat. Zeran da, soldata hon bat eta lan hon bat, zeran da, hon bat zara fijo edo indefinido edo lako zozer. Azkenean hori, asko kostatzen da asko lortzia. Niretzat lehena beti osasuna da, nirea eta familiarena, baina egia da, hori esan dudana, bizitzeko kondizioak ere oso kezkagarriak direla azken urteotan. Uste dut, alokailuaren prezioa dagoela ez da normala, ez direla normala prezioak, eta hori, etxe bizitza onak ez daudela guztientzat. Uste dut, alokailuan daudenak ez direla kondizio berenak, eta prezioari begira, zer esanik ez. Pues a mí el trabajo de la juventud, el trabajo... Ni gazten lanak eta ezin independizatzeak. Noski, ez badute lanik ezin dira etxetik joan. Horixe da gazteendako arazo handiena. Daukiela arazoak eta ez daukiela zeinekin egotia edo... Sin duda, ahora mismo el económico. Oraintxe bertan arazo ekonomikoak zalantza barik. Osasuna ere bai, baina ekonomikoki hilabete bukaerara heltzea batzuetan zaildu egiten da. Eta hori bi soldata izan da, aitarena eta amarena, baina batzuetan komplikatua da. Euskal familien eta familia etxeetako inkestak arazoen inguruan ere galdetu die familiei.
Eta gehien aipatu izan dena gaixotasunekin, zein desgaitasunekin lotutako arazoak dira. Enpleguaren kalitate kaskarra, diru eskasia eta langabezia zein lan prekarioa datoz ondoren. Eta 5. arazoa aipatuena etxebizitzaren akats eta gabeziak izan dira. Familietan lana eta familiakoen zaintza uztartzea kontziliazioa izaten da sarri burua uste. Horren aurrean, 2023an esaterako, 79.772 pertsonak eten zuten lan jarduna kontziliaziorako. Horietako 80% emakumeak izan ziren. Eta esan behar da, laburtetan bikoiztu baino gehiago egin zirela lan jarduna eten zutenak 2019an, 31.600 izan zirelako. Eta hain zuzen ere kontziliazioaz ere galdetu diogu Xabier Legarretari. Argi dagoena da, kontziliazioa familia askoren arazo nagusietariko bat dela, ez? Eguneroko korrika, lana, eskola, barriro bezaintzak agertzen diez beti, eta danari iristie, gero eta zailagoa da, eta horreitzik, pertsona askok lana eten behar izan dute, ez eurek aukeratu idabilakon, baizik eta beharragaitik, ez? Eta eten hoiepe barriro be gehienetan emakumeak hartu dituzte, eta horrek argi uzten du kontziliazioa ez dela arazo individuala, arazo estrukturala da, lanaren antolaketa, zaintzen antolaketie eta denpora kudeaketie barriro pentsatu behar ditugu danon artean, eta kontziliazioa argi dagoena da ezin dala 2. mailakoa izan. 5. plana ganera datorren hilean onartuko da ja Eusko Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluak, 5. plana testu inguru jakin batean sortzen da, eta planaren abiapuntua ganera oso argia da. Plan honek ez du familia ideal bati begiratzen, baizik eta Euskadi errealari begiratzen dion plan bata, eta dauden familiei eta dauden egoerei. Horregaitik, 5. plana bera, ez da neurri zerrenda bat, 5. plana azken baten marko politiko bata, norabide bata, eta politika publikoak ordenatzeko modu beta, ez? Eta plana bera, lehentasunak markatzen ditu, sailak lerrokatzen ditu, koherentzia ematen dio bai familiei eta bai haurtzaroari eta nerabezoari zuzendutako ekintzei bai. Eta gero, beste idei garrantzitsu bet kontemplaten dago 5. plana, ez? Eta da, familia ez dela isolatuta ulertzen, ez? Familia komunitatearen barruan dago eta holan ulertu behar da, ez? Bai zaintzak, hezkuntza, ongizatie, ez dira pribatu hutsak, ardura partekatuak dira, eta plan honek azken baten, bizitza ziklo osoari begiratzen dion plan bata, gazteen emantzipaziotik hasita, famili proiektuetara eta amaitzeko zaintza egoerataraino, ez? Eta horregaitzik, lotura zuzena dako 5. plana, azken baten erronka demografikoarekin, ez? Eta gero, mezu politiko oso argi batekin amaitzen da 5. plana, da azken baten familiei laguntza, ez da gaztu bet, gizarte kohesioa indartzen daue plan hau, eta etorkizuna eraikitzea da helburu honen planaren helburu. Hementxe bukatuko dugu gure gaurko saioak. Familiak izan ditugu gaur aztergai, baina esan behar da, oraindik ere gai asko geratzen direla zenbakien bidez aztertzeko balaister itzuliko gara, horietako beste batekin. Bien bitartean, ondo izan.